Eskerrik asko, etorteagaitik hain eguraldi hona egon da. Nire gaia kasetaritzako euskera eta bizkaira da, baina batez be kasetaritzako barbakeraz jardungo dute. Eta bildurnaz puntu gehiagitxo ez eta dituan ikutuko behar dan moduan sakundu barik. Saietugunaz laburra izaten bere. Euskal kasetariak ez duke lanbide erraza. Gazteak dira gehienak, joan dan 15 urtetan, eta ez da ikasi dirua irabazteko, euskaraz kasetaritzan jarduteko baino. Kritikak ugari eta eurrez jaso ditue euskararen ajeak dirala eta aje horrek sendatzeko sendabelarrak dirala eta bar, eta kritika guztiak euren lepora joan dira, eta ez esate baterako gure lepora, hau da irakasleon lepora. Orduan badirudi jenteak uste dabela, kasetariak izan dan behar dabela euskararen eredu, eta kontua da hizkuntza ikasi ez dabela hainbeste ikasten, unibertsitateak esate baterako ez dutzelako eskaintzen irakaskuntza hori. Lehenengo urtean dauke bakarrik 2 irakasgai, eta ez besterik, gero badabe beste irakasgai bat, autaskoa, euskara teknikoa, baina horixe baino ez dauke karrera osoan. Eta orduan asko eskatzen jake, eta eurei bakarrik. Nik ez daukate euskararen komisario izateko gogorik eta ez gozamen berezirik, eta uste dute galdetu behinken gauzarik zerrena dela, guk zer eskinik genkilloen eurei. Ze eurei izkatzen jakue, eta ez esate baterako politikariei, funtzionarioei, administrazioan da bizanei, eta jende handi horrei. Hizkuntza zuzen eta dotore erabiltea ez da gaur egun gizartean gora handia moten jakon gauzia. Ni neu bintzate saiatzen az neure alegintxoa egiten, nire ikasleakaz, euskara estandarra ez ezik euskalkietako formak ulertu dagi esan. Eta uste dut ikasle asko herrialde eta euskalki desberdinetakoak batzen dirala, eta orduan aukera bat daukiela unibertsitatean alkarren berbeta modua ezagutzeko. Baina uste dut kasetariei eskini behar jakuezala, euren lanordu gutxiago eta ikastortu gehiago. Kasetaritzak hizkuntza finkatzeko eta batzeko balio dabelakoa nago. Ez bakarrik euskara batua finkatzeko, baita bizkaira batzeko bere. Gero batzuk uste dabe, euskaldun egunkari atorri arte ez dala euskal kasetaritza gelik egon euskeraz egoaldean edo ez da paraldean ere, edo egondanak ez da euskola balio, garantzirik ez da bela. Eta nik uste dut hori uste okerra dela. Izan dugun eta daukagun kasetaritzatik badago ze ikasi. Kasetariaren eginkizuna, hortik hasiko naz, hori baino lehen nahi dute bi parte nagusi berezi berbalditxo honetan. Lehenengoa izango litzateke kasetaritzako hizkuntzaren ingurukoa, oro hartzta, eta bigarrena ze arlo landu edo irakatzi daiteke zan
adibidez maila hartaineko irakaskuntzan edo aurrerako irakaskuntzan eta abar batez bere kazetari gaien probetxurako. Kazetaritzaren eginkizuna da eguneko gauzak interpretatzea, interpretatzen laguntzea eta bar. Kazetariak berba egitea dau lanbide. Baina horretarako entzule edo hartzailearen hizkuntza ezagutu behar dau. Hizkuntza danona da eta ez norberak gura daben moduan erabiltekoa. Kazetariak lez, politikariak, argudunak, irakasleak, ez dabe eskubiderik hizkuntza txarto erabilteko. Danona dalako, emonjakulako eta gupere ondorengoei irakatsi behar deutxegulako. Kazetariak lehenengo begiratu behar dabena da norentzako idazten daben edo berba egiten daben. Hau da, hartzaileak agintzen dau. Eta hartzaile eskolatuak erota gehiago ditugu. Eta gero, mezuak ulergarria eta ulertarreza izan behar dau. Ulertarreza esatean zan nahi dut, entzuleak errez belaxe ulertuteko modukoa. Orduan, adibidez, irakurlari gauza batzuk azaldu behar baiakoz, azaldu behar dira, baina ez beti azaltzen jardun, batzuek, kazetari gaztetxo batzuek egiten daben moduan, hartzailea esakina dalakoan, edo behintzatez oso argitua, eta bar. Irakasleoko daukagun deformazio profesional bera izan daiteke. Ze hizkuntza mailatakoa da kazetaritza, ze registro, ez da ez literarioa eta ez lagun artekoa. Nik izango nuke erdi literarioa izan daitekeela, eta bestalde jendearen ahokotik urrekoa, baina ez ahozkoa bera. Edo zelan be, landua eta jasoa da. Baina ez da beti zetan egokitu entzule edo solaskideak darabilen hizkuntz mailari. Adibidez, gotzun garate dino, Gipuzkoako oserritarrek atentzioa eman zidan, eta ez atentzioa deitu zidan. Esaten dute. Antzekoa dino, Sarasola okerrezpanago, bere ajeken liburuan. Baina nire iritziz idazle onak behintzat, dira hiztunik onenak. Adibidez, Jan Etxeparek eta Nafar Lapurterazko tradizioko idazleak erabiltzen eben ohartu natzaio horri edo zerbaiti, eta uste du Lizardipe. Eta hori, jasoagotzat daukat, atentzioa eman dit, edo erreparatu diot, orain barra etzuten dugu hamen, hori baino. Hizkuntza mailak ondo ezagutu eta zuzen erabili behar lituke kazetariak. Badira, jende euskaldun ez eskolatuak, euskaz ez eskolatuak, zen edot, erabiltzen dituan esapide batzuk, adibidez, esatetrako. Ondo ebilit, erantzuna izaten da. Igualmente, ondino, jende asko kolako egoeran erantzuteko erabiltzen da bena, ezta? Lagumen arte mailakoa edo be mailakoa da. Olakoak ez dira oso maila gorakoak, baina adierazkorrak dira. Pero badago ere, gazteleratiko berbakune horrek indar gehiago dabela eta erabiltzeko joera batez be kazetarien ahozko euskeran, ezta? Adierazpide horrek potenteagoak ego direlakoan. Zan ditezke eta erabil daitezke, ezta? Baina dana dela kazetaria gauzak bereizten, hizkuntza maila bereizten jakin behar dago, eta zatebeterako berriak moterakoan ez erabili bastakinok kale egin dau, edo kale egin dau, espada utxe egin dau, edo bastakinok ospa egin dau, hor nordez erabili beharko litzateki ies egin dau, eta bar, ezta? Barra. Kazetariaren hiztegian badira oinarrian tradiziozko berbak eta jendearen ahokoak. Orduan, hori da, kazetariak hitz modernoak erabiltzen ditu jendeak. Ez arkaismoak, ezta? Gaur egun, natural berba egin beharrean, norberaren euskalkiko berbak edo euskeraz anorremen zabalda bizanak erabiliaz, erabili beharrean, nahasketa iruntzi ezinek egiten dira. Jasoko ditut adibide batzuk Azozoren liburutik, esatobatrako sakabanak eta zlandara isolamendua pairatu behar dute euskal presoek
eta hori dela medio mobilizapenak aktibatzeko deia luzatzen diegu Euskal Herritarrei. Edo, Enea buruz, atzoko partida zuzendu zuen epaileak 5 jokalari bederen igorri behar zituzkeen aldagelara. Edo, alta, jubilatuentzako egoitza berri bat eraikitzen ahal da igandean bildu sosagaz. Tamen ikusten ditugu, denetarikoak, ez da, denetariko euskalkietako nask eta koktel nahiko itxusia eta antinaturala, ez da. Eta, adiazpide pedanteak eta zera. Gero, kazetariak badau iztegi berezia, ez da hitz teknikoak eta hitzen ditugunak, eta arlo guztietako politika, gizarte, ekonomia, kirolatan behar ditu. Baditu kazetariak izkera bereziko zar batzuk, ez da, laburtzeko joera, esate baterako, elipsia, ditzen elipsia, eta batzutan berrikeriak asmatzeko arriskoa, esate baterako gauzak ondo, ez dakizeak medio, eta badau beste zerbapere joera bat, eta da irudiak erabiltzekoa, ez dakit nongo gailurra, eta eszenatoki berria, eta enaiz kritikatzen honek, baditu euren gauza honek, eta baita bere erabilera, zan dute irudi indartsuak dira, baina errepikakor eta pedagogikoak dira funtsean. Badau kazetariak nabarmentzeko joeratxoa, eta, hori alde batik ona izan daiteke, baina bestatetik okerra, ulergatxe bihurtzeko arrizkoa daka, eta ezagunak dira gauza honek. Kazetarien arriskuak aitatzerakoan, alde batetik hizkuntza aldetikoak aitatu daiteke ez, arderakadak. Lusatu kontan, uste dute solaketa, salatu ditu ezala, eta asko dira, eta ez bakarrik hitzetan, adiraz moldeetan, asko dira, segun ze, dependitzen du iparraldean, eta primizia, eta pote prontoan, eta ez dakiz nor da paperean favorito, eta dolakoak asko dira, eta zer bat aitatuko dut bakarrik, esaldi bitxi bat aitatuko dut, idazle batek idatzi ebalako, eta hori akartu zan egunkarian maiatzean. Txirritari buruz hitz egiterakoan, idazle honek, novelak eta publikatu dituen idazle honek, onlako zera, esan zuen da, gauza bitxitzatez. Formidablea zen, txirritari buruz ari dela, formidablea zen situazio komprometituak erresolbitzen. Zaldiari hor dago, eta erderaren mimetismoz sortutako, zabaldutako berrikeriak baditugu, asko, zehar, jardunaldiak 2 egunetan zehar ospatuko, estian zehar, eta novelan zehar, gai desberdinak landuko dituzte, hainbat gai edo askotariko gaiak, esan beharrean, eta luzatu, zutan oso arriskutsua. Israelek ultimatuma luzatu die palestinarrei. Irakurleak ulertu leike, ultimatuna emaltzagoela, baina luzatu egin dela epea, eta edo lako zeuza. Gero badira, hori pedantekeria asko gauza behitatu ditut, hitz potolo pompoxo horrek pedante eta ilunak erabiltzeko, baina ustez arruntak ez diren jendearen zat, dimensio eta burutu eta eta makulu hitzak, beti erabiltzen diranak, zehaztasun ezaz, aktualitateria repasoa, eta ikasketak jorratu, eta lakoak, berrikeriak, udarra eta gero, eta baditue, beraz, kasetariak gauren arriskuak, hizkuntza aldetik, baina esango nuke, gizarte eta pentsakeraren aldetik dauki esan arriskuak ez dira gutxiago. Ez dira, beraz, euskal kasetaritzeko okerrak, euskarren erabilera okerrera mugatzen, hain zuzen ere, arriskutsuena izango nire ustez da, hori beste gauza formaren zera alde bat da, zalaren kontua, baina badago horre barruan beste arriskua, da, kasetarien berbeta modua, gauzak adirazteko modu
natural eta tolestura bakoaren kontrako babeskia dela askotan. Berreta oso arriskutsua, bai politikariena eta bai kazetariena, adibidez, eufemismoen kasuan eta berbeta insinuatzaile eta malzur keriaz betetako berbeta da askotan. Eta irakasle moduan nik uste dut komeni dela hori aztertzea, berbeta modu hori aztertzea eta gero, jakina, kasetariak beti politikarien ondoan da biztenez bakutxatu egiten dira, bere hori beste zerba da, kasetariak ekin behar dugu, bere nortasuna mantentzen da bar. Ondoren, kasetari izkera, idazkeraren estilo kontua da gehiago, eta bereiziz hizkuntza kontuetatik, estilo kontua dira, adibidez generoen arabera, berrien kontatzea eta komentarioak iruzkinak eta gauzala, baina oro har gauza batzuk kontutan hartzekoak dira, estilo aldetik. Lehenengoa da zuzentasuna, agina, norma eta gramatika eta hiztegiaren aldetik, eta gero argitasuna, eta gero beste batzuk labur eta doi idaztea, eta hizkuntza naturala, adierazkorra, esaldi laburrak, aditzardatza esaldiaren ritmoa, eta gauza importanteak dira, nahi bada ondo idatzi, adibidez, eta berbai. Bakarrik zera zuzentasunari dagokion ez da, esango dute, bizkairari dagokion ez, ikutzeko bizkairaren kontua. Bizkairak badau, zera, ez da, baduka arazo bat, arazo problema edo zer bat, dauka formalizazio edo batasun kontuan, ez da, komenigarria da, formalizazio edo batasun bat izatea, idazterakoan behintzat. Ezin du bizkaira bat bizkairako, beste bat sortaldeko, Gipuzkoako bizkaira du herritarako, herri bakotxerako, idazterakoan behintzat eta irratietan berez, ez da? Ezin dugu toki batean egunkaria, eta beste batean egunkarixa, eta beste batean egunkarixe, eta beste batean egunkarie, eta bakotxak bere eskualdean euskatzen dabe moduan idatzi. Ez da bakotxak bere eskualdean be. Egunkaria hobetxi beharko nire ustez, beharko geunke, idazterakoan, toki guztietarako naiz, eta gero eskualde batean egunkaria esan, da bestean egunkarixa, eta orduan, badago zer batzuk, esate baterako, Euskadi Irratian erabiltzen modu. Alabezak irabazi dago batek, esatari batek, eta estatek, alabezek irabazi dago, Euskadi Irratian alabezek irabazi dago. Hori batasunik ez hori, pixkatu txagarria da, eta pregarria ere. Eta nik uste dut egiunez behar ditugula, itzartu, berbatu, gauza honek, ez da? Nire iritzia esango dut, nik gauza batzuk instituto oso begionez ikusten zeto batrako dauz forma hori iztarabiltzen, zigoitean edo arrasaten edo izan ezik, ustut horren ordez bardugula, ditu gero dituz edo zer, eta orduan nire zer batzuk zatuko ditut bakarrik labur, eta arek dituan eta arek dituen, eta irizpidea, ni ustez, idazleen tradizio nagusia eta iztunen erabilera. Hortan bat nator, Michelena, Zoazta Barrekin. Gero baita gintzan eta gintzazanen ordez, ginean eta ginean dago hartuago dago eta onartuago. Gero, ez da bidagarriak izan daitekez, arek dauan edo arek daben, arek dauan eta arek daben, edo arek daben eta arek daben, nahi hori dute nire eskualdekoak, arek daben eta arek daben, nire badagoelako tradizio idatzi bat, hortan tabar, baina hori ez da baidagarria izan diteke. Gero nik uste dut forma batzuetan ateak zabaldu behar direla, pluralean, sozietibo pluralean, akaseekin batera, akasegaz batera,
akin edo destinatiboan rentzate erraz batera, erendako. Eta garba da erantz, relatibo norabidezkoan ekin batera, eruntz. Gero, beste gauza batzu bere, ez da biragarriak esan ditezke, Zok Bizkaira light deitzen da ben ezaugarri batzuk, ergatibo plurala erabili euskara batuan lez, edo ak, komentzitu, eta bar. Argita jaunak planteo zituen zalantza honek, eta bar, eta zein diren punturik esatenak, eta nik uste dut gauza honen ganean, komeni dela, pixka bat iritzia bere jasotzea, eta bar, hori be egiten ez den gauza bada, iritzieke jaso, bandaren eta bestean, nik ustez, ez da. Baina, arazoa forma gutxina baino sakonagoa da kasetaritzan, ez da. Gazteitzan eta Bizkairan kasuan bere, nik uste dut horreka bat bilatu behar dela, sartalde eta sortalde, edo Gipuzkoako Bizkai euskaradunekin eta bar. Kasetaritzaren zera estilo printzipio berezia da argitasuna, ez da, hori da nagusi. Ulertarreza izatea, eta horrek esan edan guztian bigo idaterik eza, eta borduan, kasetaritzak pixka bat aztertu izan dauz zerk eragiten daben, zera argiago izatea esaldiak, eta hitzak, eta zelako hitzak, eta zelako esaldiak, eta zelako luzerakoak, eta bar, pixka bate horreko, interesgarri izan daitek ez da. Ez da komeni ez idazte eta esate luzeegi eta ez trinko egi, ez da. Eta zelan nik kasetaritzaz bakarrik ez dudan, berroa irazpada irakaskuntza ezbere, borroan, teknologia liburu, eskuliburuko definizio bat irakorriko dutzuet, eta hau irakasten da, 12 urteko umei irakasten, jakue, Markinako kolegio batean, esatu baterako, zer da teknologia eskuliburuan, honela dator, teknologia da gizateriaren beharrei erantzuteko gauza eta lanabesak diseinatu eta egiteko ezagutza eta prozesuen multzoa. Eta hor, oinarrezko teknologia baita liburuan, eta ondo itzulita egongo da, baina hori 12 urteko ume batek ulertu leiteke, zer ulertu leiken hortik, hori, galdetu behar genkio, geure buruari irakaslia. Ez ia holan itzuli leiteken be, nahiz eta oso itzulpen hona egon, norintzako behar du. Gero kasetaritzaren beste gauza batzu dira, labur eta doi, behar dan beste hitz ez gehiago, ez itxiago, bizkortasuna, eta beste gauza, hizkuntza naturala, adierazkortasuna bere bai, hitzak otatzerakoa, hitza adierazkorrak. Badago beste gauza bat, eta da egituria, ez da, egituria zein du, eta hor, zein dut, idazkiek euren egituria duke, eta ez idazkie bakarrik. Izketa gaiek eta mintzaldiek eta ez da, egituran beti dago idazlana eta behintzat idazlana idazpurua edo izenburua deitzen den gauza bat, ez da? Eta nigan etortzen diren ikasleien abaitzen diet, igartzen diet hortan pixkat errenda biltza, ez da? Idazlan askotan ez da izenburu ipesta bepinten, ez da kia izenburu bat behar dabela idazlan, berez. Eta gainera, zelako izan behar daben eta izenburu horre, ez da asko egarten, ez da. Orduan, uste dut, izenburu gokita indartsuak lantzeko gauzak irakastea zera dela, ardura deuskun gauza dela. Gero, nire sarrera, ez da, sarrera eta maiera landuak. Sarrera, eta gero, badakizue, oraingo kontaera kasetaritzan ez dela lehenago lez kontatzen, ez direla gauza lehenago kontatzen, ez da? Orain kontatzen da, jakingarriena hasieran, horri deitzen dutxagu piramida azpizgorakoa, eta hasieran, bost itaun nagusi erantzutea, zer nor, zagatik, eta bar. Eta, osan diote, albisteaz harin baten jabetzeko moduan, ez da? Baina, gerotatzerago doaz, ardura gitxeagoko zerzela eta esketasunak, baina hori etzan lehenago kontaera. Lehenago kontaera zan gehiago ipuin kontakizun klasikoaren antze
entzondiagoa daukana, ezta? Konposizio estiloan egindakoa, eraiki egiten zen kontakizuna, eta bere suspensea, eta bere gailurra, eta bar, eta, bueno, batzuk eta beste geuren zerak ditu ez da, kasetaritzarako, ealde honak eta eskaxagoak, ez da? Eta oso desberdina da lehenago kasetaritza eta oraingoa. Eta nik uste dut lehenago kasetaritza, alderdi honetatik kontakizunan aldik eta kosatzekoagoa zala, askotan. Orain jakin nahi dugu nork zahar egin daben eta jakin nahi dugu hori 10 segundutan, ez da? Eta horretarako gehiago balio du oraingoak. Eskaztxo nabil denporaz eta gero zera badaukat denporarik badaukat irakurriko dutzuet lehenaoko kontakizunen bat edo bigarren partean esan dute zera ze arlo irakatsi daiteke zan irakaskuntzan pixkat prestatzeko kasetari gaiak, ez da? Hizkuntzaren baliabideak ezagutzea garrantzitsua da. Garrantzitsuagoa da, joskera aldetik, edo esaldiak zelan sortzen diran, edo perpaus osagaiak katalogatzea, edo arbolak zuaitzak egitea, baina probetxugarriagoa dela uste dut ezagutzea hizkuntzaren zerak baliabideak, eta hortan oroar ez dago alde hondirik euskalki batzuetatik besteetara, ez da? Hemen esango ditudan gauzak aplikatu ditekez Bizkairara, baditu Bizkaira bere zitasunak, eta bar, gitxi gora bera 4-5 arlo aitatuko ditut. Bata lehenengoa da ahoskera eta ahosko adierazpena, bigarrena da izen eta izen ardatzaren, izen sintagmaren ingurukoak, hirugarren aditzaren ingurukoak, gero aitatuko ditut laugarrenik zerak, aitatuko ditut zerak, esaldi edo frase, unitate fraseologikoak, eta gero azkenik mintzagaia eta galdegaia. Uste dut arlo horretan, mintzate hongo dira beste batzuk, baina arlo horretan badaukela zatikasi eta badagoela beraz ze irakatsi. Lehenengoa da ahoskeraren kontua, eta esan daiteke ahosko euskerarena, ahosko euskerarena referentzia, eta horrekin beste puntu nagusi bat izan daite, beste irakasotze bat izan da ahosko euskera, baina horra ahosko euskeran beziki ahoskera eta hotxen adierazkortasuna eta bar. Beste gauza bat da bere ahosko adierazpena, eta ikasleek behar leuken, kasetari gehiek behar leuken, eta kasetariek behar leuken jarioa, eta bar, hortan pixka bat trebatzea, eta gutxitxo egiten da, guk ere ez dugu, aukera askorik ez dugu hori lantzeko, eta baina hori behar dabe. Beste gauza batzuen artean, ez da, jakintzarekin batera ze, jakintza da usteot kasetari batek egin behar dabena, baina diar dugu forma eta saleko kontu ez. Orduan, ahoskera eta hotxen adierazkortasuna, ahoskera, mintza doinua, intonazioa, ez da, itzandanaka etenak eta intonazioa eta zentua. Gernikan badago referentzia bat, oso interesgarren ikustetik egin dela, eta nik baino gehi horrek itenek esan egie, baina Bastratxaren intonazioan deskripzioan, hiri oso interesgarri ikutzea, bardintxua dela uste dut markinaldean, eta oso baliegarria parte hontarako. Xetasunak esatuta, funtsezko gauzak, laburtuta eta bar, nik uste dut Bastratxeak oso medizimendu ikaragarria izan da bela, ez tekit beti oso aintzitartua, baina zeraren intonazio mintzadoinuaren eta zentuen euskal zentuen zean.
eta hemen guazen. Uste referentzia zera. Gero, badira, hotxen adierazkortasunagaz lotutako zerak ez da. Austidura adierazkorra. Hemen ez da, Bizkairan ez da, hainbeste baliatzeko hori. Eta, bueno, baliabide estilistiko batzuk, itzuk. Zerto gado ditxoa, itzuka erako. Erreke... zer horrek, laburreka esaera antzeko herrimadun horrek. Asonantzia, literazioa, harmonismoa eta itziokoak eta hitzberak, hotxen aldardi bat badago, nik uste dut euskaraz landu izan dana eta uste dut oraingo kasetari gaztetxoak eta ez da bela hainbeste lantzen, baina maixuak izan dira euskal idazleak oso zera izan dira, oso landu dituen gauzak dira. Bizkairaz ahoskerari dagokionez baditugu zer batzuk, galera batzuk, ZTS-ren galerak eta bar, eta behar da nik uste behitzat irakatxe egin nahiakoela bere zertzen ahoskeran bere, aldala bere izten horrek eta ZTS eta DSTZ eta bar, garbi ahoskatzen isa eta isa eta ez gehide, ez dago eta barriñok egiten ez da bena, komunikabeetan da politikari bati zer bat itxako egia entzuten hori ez dut eta bueno gero uste dute onomatopeiak eta hotxitzak oso baliotxoa direla kontaeran eta deskripzioetan eta bueno iztegiaren parte dira eta erabilgarri eta ikasgarri eta bigarren puntuan izena eta ondorengo izan ordain determinatzen eta izen ondo buruzko zerra gauzatxo batzuk etatuko ditut. Kasetaritzan badakizue persona hitzak garrantzitsuak dira, ulerterraztasunari eragiten dutxelako eta adin eta estatusaren arabera izendatzerakoan hizkuntza maila eta euskalkien arabera. Orduan, jakin behar da, nik uste dut bere izten oso ondo Andre eta emazte eta emaztezar eta emaztexar eta hembra, eta atxo, eta zer guzti egin bere izten euren esanea zertzen, eta horiko minigar, eta emazte zein ume, zein aur, eta mutiko gizon gazte, gizon zahar, emazteki, eta zer guztiak hitz asko ditugu euskaraz, eta horiko minigar hori, zotzea, euskalki desberdinetako hitzak, ez da Bizkairaz bardin zera Andre, Bizkairaz, eta beste Bizkairaz Andre bada zera bere bai, ez da, emazte, beste euskalkiten ez den erabitzen. Laburritzak, akronimoak, eta euren errestasunarekin deuken zer ikusia, batzuetan eragozle izan ditik ez. Lakoak erabiltzea pate eta zerak eta lako akronimoak erabiltzeak bizan lehike euren eragozpena eta bat, baina bestaldetik euren abantaiak hitza usa asolak ez dugu onartzen, baina nik uste abantaia erabilgarria dela danak erabiltzen da delako eta bar eta eufemismoekin lotuta dagoz akronimoak askotan eta hori ikusi izan dugu zelako arezkotxok diren eufemismoak genero kontua bere bai, ze behin mailan memelo eta memela eta asko erabiltzen dira eta behin mailako hitzetan asko badago ez dago esatek ez dago era bat generoa eta bar hitzetan batzutan agatzen da izen ordainei dagokienez ulerterraztasunari bultz egiten dutzenak, personen referentzia egiten, lehenengo persona, bigarren persona, elkarrizketa eragiten da benak, eta horrek importantea dira kasetaritzan. Determinatzaileetan, galde hitzak, bizkairazko mugatu hurbila, zuok, erabiltzen direnak, esatu batrako bizkairazko erakusle zera gizona edo hau gizona edo hau gizona edo olakoak eta gero
harridura lokuzio eta hizketa formula ohikoetan erabiltzen diren inbeste, hori izatea be, sakea da hori gero, hango diadarrak da, erakusleak oinarrian dago, holako esapide eta formula askotan. Izen ondoak, adjetiboak, zehazteko oso baliotsua dira, ze beti hemen askota gitxi olakoak baino ez ditugu erabiltzen, ez da, uri askota. Baina nik uste dut fin zatu lehitekela, zehaztu xeatu leiteke, eta deskriptiboak dira, eta gero badira batzuk epiteto finko, karlagorria piztu da Macedonian, eta bar, eta gero adjetibo finkoak edo izenari beti adjetibo bera erastearen arrisku ez be hortara zinain nuke aukera paregabeak beti paregabeak itxoetan ez orduan erabilera retorikoak dira onako superlatiboak eta erabiltzen direnean badirudi arrazoitzeko eta argudiatzeko premiari ez dagoela eta kalifikatibo zezen ipez, kalifikatibo finkoak zein arriskutsuak diren, batzutan balio dabe, argudiatzerakoan balio dabe, baina kontu ekitzekoa dira adjetibo disuaditzaileak otxagarria da jasanezina da iruinga eta olako biribilak ez da zalantza guztia desagertu arazona dituenak aditzaren sintagman inguruko gauza asko esan daiteke ez dut atrako dudabarik gaur aditz batzuen erregimena edo itxaron edo jarraitu edo iraun edo bihurtu eta eraso eta olako askoren erregimena barindik xate irakatsi behar den jako ez da askori gero baitatuko ditut gauza batzuk basata batrako aldien arteko komunistadura nik uste zein du beharreko gauza dala eta aspektua importantea da gauza kontatzerakoan estilo aldetik nominalizazioa obestea hau da, hor badago joera bat izena gehiatitza eta garaipena lortu eta zera hasiera emonda horakoak ez da abia da murriztu esan beharrean politioa joan holakoak ez da finantza erakundeek duten arriskurik handiena interestazen aldaketak dira hori asko zarrazago esan beharrean ez da adizki trinkoen erabilera adierazkoa eta estilistikoa da beste gauza bat gaur gitxi ikusten dodana lehenagoko idazle eta kasetarietan ez lez eta nik uste dut arrazoi estilistikoen gaitik eta adiz trinkoak erabili litezkela idazterakoan salutasuna, bizkortasuna emoten dutzelako estiloari, trinkotasuna eta teatu nik ez adibidez beste idazle baten Gandiaga zuzen beha ointxu zendudanaren zerak denbora galdu alde liburu hortan zeta baterako hainbeste baliatzen da adizki trinko ez elipsiaren balioak aditz laguntzaileak kentzea edo aditz osoa kentzea edo oso baliagarria da gaur bai entzutez eta bai egunkariaren bizkaiko zeran erazkin horretan beti amaira bardineko eban eta etorri zan eta egin zan eta amaira bardinekoak errepikatzen dira eta pixatoren gogaikarria da hori estilo aldetik erakusten dugu zerbait gutxi egiten da bela hor ezta? Eta hortan gauza honetan aditz laguntzailearen kentze horretan aditz osoa kentze horretan eta maixuak izan ditugu Nafar Lapurtera asko idazleak badago eta dizino bat euskaraz kasetaritzen horren adibidez eta baterako eta Lafitek eta horri izaten hori da pixka bat giltzetarik bat ez da aditzan premierik ere ez izatea batzuetan edo aditzaren laguntzaile aurreratzen jakitea eta edo kentzen edo aditzan benetan antzetasun bat trebetasun bat erakustea hori
hori nik uste dute zera dela. Beste gauza batzuk ere esan laitekez, aditzaren inguruan, aditzondoak garrantzitsuak dira, kazetaritzan, esan behar delako, zer non eta zelan eta zergaitik, ezetako, eta holako gauzak azaldu behar jakez, kontakizunean, eta baita bere, ziurtasuna dagoen ala ez, itxura danaz, berba egiterakoan kontizu, hori pasau behi da, eta holakoak. Orduan, hori bere oso garrantzitsua da kazetaritzarako. Urrengo puntura igarroko naz, zera da, frase edo unitate fraseologikoak edo esaldi itzandanak edo esaldi osoak. Hor bere izten dira pixka bat hiru multzo nagusi. Uste dute kontu hau frasearen zera interesgarria dela, zera dira, ja itzandanak dira edo esaerak dira edo lokuzioak edo formulak eta esapideginak eta dira. Eta orduan askotan esaten da ahozko adizpideren aldetik ikasleak morriz da biztala eta egia da, eta erderara jotzen da bela, eta nik uste dut gauza honek pixkat irakatsi behar direla. Hor bereizten dira kolokazioak, hau da, hitz jakin bat, hitz bi lotzeko, hitz bi elkarrekin joateko joera daukenean, garla piztu, argi esan, garbi esan, holakoak, elkarrekin lotzeko joera da benak. Gero, lokuzioak dira hitzandana baten bi hitz edo gehiago arteko elkartze finkoa dagoenean, esan nahi batasuna da bena eta arrunki perpaus gisa funtzionatzen da bena, ezta? Naiz eta enuntziatu osoak ez izan. Egonkorra dira joskera eta esan nahi ere daukionez, ez duetrako oio guzti edo begiluze edo zutagar edo aditzekin egindakoak azeta bete, handalo, odola gatzatu, koldatu esateko, oso zaharra da, txakurrenak esan, begitan hartu, aginak erakutsi, musturak apurtu, eta bar. Badira hor irudizkoak, eta esan dugu irudiak garrantzitsua dela kazetaritzan, deaburua ikusi. Azularrak eta lafarra laporteraz beste zer bat erabiltzen zan da, zinak eta minak, antzinan zinak eta minak. Edo eltzearen estalgi horrazpitik dagoen persona, eltzearen, lapikoaren estalki. Edo eskumakila da, politikan erabiltzen diren zerak, besten zerbitzuan morroi lez jalutzen da ben, eskumakila da. Eta gero esapide zerak ez da. Zenta gaur egun mentzuten dira beste batzuk, erderan eraginez eta soken kontra egon. Hori irakorri izan dut eta bar, baina nik uste dut behar bada, egokiago dela, soka lepotik, da bela edo dau edo alako erabiltzea, entzun dut ere gazteluak airean eraiki, ez da, gazteluak airean, ez da, hor komeni da bilatzea, irudi horretarako euskarazko irudiak. Bueno, gero badira, hirugarren multzoan enuntziatu osoak diranak, eta hor bere izten dira atxotitzak edo paremiak ditzen ditu, atxotitzak eta formulak. Orduan, atxotitza badakizu zer dan, eta formulak, elkarrizketa formulak dira, formula diskursiboak, diskursoa antolatzeko direnak, askotan iztunaren jarrera erakusten da benak, eta asko dira, ez da hor bizketa formula ditugu, oiko formulak edo lako zehose bizketa formulak dira,
izan daitezke aztekoak, zer moduz kaixo zetanga badoa, eta holakoak nik uste dut irakastea oso probetxugarria izan daitekela, izketarako eta badira beste batzuk ez aztekoak espada amaitzekoak eta beste batzuk transiziokoak berba elkarrizketan elkarrizketan antolatzen da belako, zehazten da belako esan nahi dena edo gauzaren bat azpimarratzen da belako eta hortara noa edo lakoak ez dakit bat zer zan da ikus dezagun lakoak edo beste batzuk informazioa sartu arrazuten da benak sartu baterako bide batez edo ¿sabes lo que te digo? Alakoak asteleraz da orduan edo solaskideen arteko harremanak erakusten dituenak asko dira olakoak beste batzu badira formula psikosozialak direnak adierazkorrak zeta bateko diskulpatzekoak edo bat etortzen dela adieraztekoak bai horixen, bai jauna eta olakoak ez da neuri izango duztazuta olakoak asko dira ez da rekusazio edo ez adierazten da benak erantzuna ez dakila adierazten da benak nik zelakipa eta olako auskalo nodaki eta inbeste edo eskerrematekoak edo iardezte formulak zoriona edo txarra opa izatekoak atxikimendu formulak dolumina adieraztekoak eta gogoa berotzekoak animatzekoak eta informazio formulak eta baieste formulak eta emozioak adieraztekoak edo asarrea edo bestelakoak edo edo jainkoa aipatzen da ustekabea edo atxekabea adierazteko ez ezik mina, beldurra, kezka, urduritasuna adieraztekoak eta ez da jainko leuna, jainko arrenda edo asarre formulak joan zeitez hori izateko asko dagoz euskeraz Lizardi berak erabiltzen eban sakurraren ipurdira bidali eta hori esaera da gehiago formula baino formula izango ditzateke joan zeitez bogatik atzen eta asko dira euskeraz horlakoak asko dira batzuk hitzestaldiak eufemistikoak direnak eta herritoskoak agurtzerakoan eta adio esaterakoan eta bestelakoak nik uste dute holako formulak erakustea interesgarria dela azkenik itatuko dan puntua izango da zera mintzageia eta kaldegaian kontua uste dut hori kasetaritzan funtsezkoa dela zein den espero den galdera jakitea eta orduan izenburuetatik hasita izenburuek erantzuten deutxe zer honi zein den mintzageia eta zer den pertinentea edo komunikazio gora batean pertinentea den gauza horri deitzen dutxegu galdegaia eta orduan gauza honek pixka bat ondo komeni da ondo irakatsi behar direla eta ez ezatu baterako kasetari askok esaten dabe moduan uste dut gure taldea hoberena dela Real Madrid eta Barrez mintzatu ondoaren ez da esan beharrean hoberena gure taldea dela uste dut gure taldea dela uste dut hoberena edo antzekoak ez da gero orain uste dute zuzendu dela zehozer beti batzuek daukeen ohitura txarra beti aditz guzti egin erabiltzekoa ez da Israeldar eta Palestindarren artean eten da zeuden elkarrizketak hasi egingo dituzte berriro Euskadi Irratian zetako esan beharrean berriro hasiko dituzte ez da uste dut puntu honek kontutan izatekoak direla irakaskuntzan da gero zelan eta zehatzago eta hori beste zerbait litzateke eta hor da doanez eta puntuen amaitu nahi dudanez
Barriro eskatzen dut ona etorri izana eta beste barik galderaren bat edo badukazu baldin badakite erantzuten nik posik. Bai, galderarik edo aportaziorik edo zeu zer honen gainen komente gura badugu 5 minututan.